Beste Euskal Herri batean amesten dugun gazteoi, ezinbesteko zaigu euskara gure buruan kokatzea. Etengabe, zentroan kokatzea. Eta horretan ari gara. Topa gaitezen oiukatu genuen, eta ehun gaztetik gora bildu ginen egun batez. Munduen eraikuntzan hizkuntzen duten garrantziaz jabetzen. Eta azken finean, hor kokatzen dugu gure burua. Bi munduren arteko talka. Kapitalismoaren arteko eta Euskal Herri langilearen arteko talka. Horretan ari gara, herri bat eraikitzeko euskarak duen potentziala arakatzen, lantzen. Badakigu, nahi dugun herria, edozein lekutan izan da ere bere isla, edozein dela bere frontea, euskalduna eta euskaratik eraikia dena izan behar dela. Hau horrela, zuzentzen gatzaizkizu ez zuei, talde feministetan, aisialdi taldeetan, prekarizatuen asambladetan, jai batzordeetan, gazte asamblada eta barretan militatzen duzuen guztioi, borroka espezifiko bakoitzaren eta euskararen arteko harremanean sakontzera. Zuzentzen gatzaizkizu ez zuei, Euskal Herriko txoko eta herrialde ezberdinetako gazte euskaldun eta euskaltzelei gurea bezalako dinamikak martxan jartzera. Eta finean, zuei, euskaratik beste Euskal Herri bat eraikitzearekin amesten duzuen guztioi. Dei egiten dizuegu, Plentzian hartuko dugun korrikako gazte kilometroan parte hartzera. Apirilaren 10ean, 7etan Plentziako metroirteran.